Hau suposatzen da dela, guk erabili behar dugun bidea zuzenena delako institutura heltzeko oinez. Ikusten duzuenez, ez dago atzerarik, ez da gu oinez joan nahi izateko baliabiderik eta ez da bape segura erabili behar dugun bidea eta ordan guk ez gara joan oinez institutora Eusko Jaurlaritzakoek esaten diguten modura. Tenemos bus, entonces pues vamos a ir andando hasta Galdakao. Y los de Goresibay, que somos un barrio de Usánsolo, deberíamos ir por la carretera general. Pero no vamos a ir por ahí porque ya que no hay aceras y pasan muchos camiones, coches, buses y pues es muy peligroso. Entonces vamos a ir por Beguea. Iruaren morroi izaten erakutsi diguten. Ilunpe honek bakardaden galduan utzi gaitu, argirik gabeko bideak etorkizunik ez du. Bizi modu lasai bategatik idealak galdu, bizitzaren gauze derrenak dizkigute zapaldu. Bizi modu lasai bategatik idealak galdu, bizitzaren gauze derrenak dizkigute zapaldu. Gizonak kartzelan daude beren herriagatik, jainkoak beharko lagundu, guk ahaztu bai ditugu. Maitasun hitzak nahi nituzke esan, baina gaur ezin dut. Gure bide galduak kalte hauek ekarri du. Maitasun